Gaur itzein nahiko nuke pixkat erraustegiak izango duen eragina osasunean. Batez ere hortik joango da hitzaldia, ze mediku talde bat osatu da Gipuzkoan aztertu duena nazioartean ze nolako ikerketa dauden, erraustegiak aztertuz erraustegi duten eragina osasunean, eta pixkat hori publiko egitea eta plazaratzea eta jendeak ezagutzea utzi zaigu ezinbestekoa jakiteko zertaz hitz egiten nahi gean erraustegia hitza aipatzen dugunean, ez? Nolako kalteak ekarriko lizkiguke? Ikerketa ezberdina daude, guk 100 piko aztertu ditugu, Europa eta mundu guztikuak, hartu dira pixkate fidagarrienak, metodologikoki onenak, eta hiladanetan 95% edo ikusten da erlazio zuzena erraustegia eta gaitza ezberdinen artean. Hau dira, minbiziak eukita zenolako eriotza sortzen duen ere bai, geho fetoetan ze eragina izaten duen malformazioak, eta baita ere erditze goiztiarrak eta abortoak. Horri buruz dato mordoska daude, ikerketa asko daude, eta gaur hemen azalduko ditut datu batzuk, eta batez ere jendeak kontziente izan deila horrelako azpiegitura batek baditula eraginak osasunean, eta erabaki hartu behar dutenek badakite eragina hori dutela, eta nik uste ardura ere eskatu beharko zaiela horrelako erabakiak hartu baino lehenago, ez. Beharrezko ikusten da erraustegi egitea? Ez da beharrezkoa, hondakineen tratamenturako ez dalako beharrezkoa, eta gehiago esango nuke. Jakin da ze eragina duen osasunean, nik uste badagola medikuntzan aplikatzen duen printzipio bat, ardura printzipioa, eta nik uste hau aplikatu beharra dagoela, ze azken finean erraustegien alde egitea da herritarren osasunaren aurka egitea. Eta hor erraustegia ezin dugun hartu, zubietan ez inon, eta gainetik ardura eskatu behartzaile horrelako azpiegitura baten alde egiten dutenei.